Egunon lankideok, egunon guztioi ikusentzuleok, gaur eguraldi petralxeagoa daukagu, ez Euskal Herri osoan, Nafarroa hegoan eta ostarte polita daude, gaua ez da bat ere hotza izan, baina ipar isurian atzoia ipar-mendebaldeko haizea hasi zen lanean, beharrean, fronterik ez datorkigu, horresan nahi du, hodei horiek euria bota dutela, euri txikia gehien bat, eta bota ezaketela, gaur eguerdi arratsaldeko lehen orduotan hor espero dugu olako hodeiza trinkoxeagoa sartzea, eta euri egitea iparralde, Nafarro iparrean, kostan eta barnealdeko mendietan, baina gero eguna bukatzerako berriro ere atertzeko joera izango du leku horietan. Hodei horiek ez dute euririk eramango, Nafarroa erdira, Arabako Errioxara eta Nafarroa egora esanik ez, Nafarroa egoan esan dute, hodei batzuk azalduko dira, baina gainerakoan eguzkia nagusi, baina ia ipar-mendebaldeko haizea bigarren eguna du eta horrek ez du barkatzen, aire hotza dago goietan eta erdi mailatan ere freskatu du, eta hori dela eta temperaturak 20 gradura iritsi ezinik, eta altu dauden herrietan nabarituko da gaur, ikusten duzu, Donostia, Arrasate, Baiona 19 maulerekin, Bilbo 20, Gasteiz, gure hiribururik altuena 18, eta, Nafarroan atzotuteran 28, gaur 5 gutxiago, Iruñan 21, hotza ez, ze urriak 9 badaki hotz egiten, baina gainerakoan atzo baino desente freskoago izango da, ez du luzaro iraungo honek, izan ere bihar goizean zeru nahiko estali izango da iparrean, hegoan ia ostarteak nagusi, bihar arratsaldean hasiko da argitzen, berotu askorik ez, bihar ere beroenak 20-22 izango dira, baina asteburuan, atzo ere aipatu nizuen, giro polita dator, hego-haizearekin, bai larun batean, bai igandean, zeruan oso laino gutxi, lainoa goizean, eta gero temperatura eguneko beroena 24-26 gradu bitartekoa, beraz pilariketan, asteburuak itxura polita.